azkenean ekipo baten importantienetako bat entrenadorea eta oski hitz ez dela entrenadorea eta gintzari ez mina azkenin. Behai egiteten lan guztia, bai fitxakin, bai gurekin, dena superimportantia. Eta nik ez dut ekipoa ikusten entrenadore o delegatu gaude azkenean. Orduan bai, guztiz ados horrekin, eta azkenean gure meritua da bezala behaien meritua. Bai. Honen parte dira berdin. Osea, nahiz eta ez atera eta ez golak sartu, oiar bezain pixu berdina izan dute, osea. Guretzat, eta bai entrenadoriak, eta baita ere kasu honetan Joxanek. Joxan, hemendikan eskerrik asko, bai Joxan eta Aneri. Aurten eman diguten babesa, derrepente jotentza Araiara, eta Araian behitzen zu gora, gradetan, eta Joxanan eta Joxanen emaz dira, eta harri ditu, bere semia ez jolazten egon, eta bere semia jolazten egon gozazen, bueno, bino, super, eta Inarrarire eskerrik asko direktibako parte da, mino, eskertzen zaio Inarrei. Gaina ez da, futbol sala egia esan oendik, oi hartzunea, partiola berezita jende asko animatzen da egia, eta pilat eskertzegu, mino egia beste partiotan ligan jende bastante gutxi azaltzen dela, eta orduan ikustea Araiara junta, oi hartzen gorpegi bat zantzitugu. Jode, txorra ematen du, azkenen eskertzen da.